Me han llamado los de Madrid. Un artista. No solamente fotografía a sus compañeros, a los que le acompañan en esta absurda guerra, fotografía el paisaje y el paisanaje del Rif. Las fotos de Eustaquio huyen de grandilocuencias, nos atrapan con su cercanía. Nos enseña unos paisajes desoladores, cubiertos de añoranza y melancolía de una tierra anhelada. El imaginario de Berrochoa es su tierra, y en las fotografías del temporal en Melilla, el oleaje del Cantábrico se hace presente. Algunas de sus fotografías sitúan su obra dentro del fotoperiodismo que veremos años más tarde en la Guerra Civil, en 1936, aunque hay algunas influencias del pictorialismo reinante en la época. Para terminar, diría que sus imágenes protestan por una guerra injusta, donde unos generales, que más tarde serían golpistas en 1936, quisieron repartirse un fragmento de África. La exposición, como decía, está centrada en la obra de Eustaquio Berrochoa, pero hay tres bloques. En uno de ellos están los textos de Joseba Sarranaindía, Carlos Zurutuza y Clemente Bernard. En otro hay imágenes realizadas por otros fotógrafos vascos, como Ricardo Martín y Tomás Alfaro Fournier. Las tenéis ahí al fondo. Así como algunas de los guerrilleros del Rif que hemos traído desde Francia. No faltan, en un tercer bloque, las publicaciones y otras fotografías de otros conflictos coloniales en África. También se exponen en este bloque fotografías de las despedidas en el puerto de Pasaia, la llegada de heridos a la estación del tren de Donostia y las manifestaciones de protesta por la guerra del Rif. La exposición termina en las vitrinas con un texto relativo a la guerra de Sidi Ifni, de finales de los años 50 y principios de los años 60 del siglo XX, y donde el escultor Ricardo Ugarte, que estaba haciendo el servicio militar, le tocó vivir este conflicto colonial, donde relata en sus memorias el fusilamiento en una madrugada de aquellos años de un legionario. Y bueno, os dejo con Andoni, que os va a explicar un poco la obra de Eustaquio. Bueno, 3 fasetan egindako lan bat izan da, eta hasiera batean, 2016an gogoratzen dut, abenduan enteratu nintzela argazki hauek existitzen zutela, eta garai hartan, 2016an, enteratu nintzenean, zeinek ateatakoak ziren, edo susmoa geneukanean, ni Rifen lanean nengoen. Eta egun hortan, bertan, e-maila jaso nuenean, hemen herriko bate bializian, garan artikulu bat idatzi non, deitzen zara, los discípulos de Abdelkrim toman las calles de Alucemas. Eta egun hortan bertan, jakinon argazki hauek existitzen zutela. Nire izabak esan zian, kasualitatek ez du existitzen. 3 fasetan eginda, lan handia egondatzean, batez ere, negatiboak egun urtu zutelako, asko eta asko, beraien artean itxatxita zeren, moa eta lizun ere bazeukaten, eta, lehenbiziko lana zen guzti horiek berreskuratu. Eta berreskuratzen egin ginela, banan-banan, guante batzukin atera eta izkutuan negatibo asko agertu ziren datatu gabekoak. Oraindik datatu edo zer gertatzen den jakin nahi dugu argazki horietan. Batzuk hemen ikusi ahal izango dituzue, datatuta dare denak non aterata, zer agertzen den, nahiko gizon zorrotza zela ematen da Eustaquio, bere semeak ere arrela esan dit, nahiko zorrotza zela. Lehenbizi jakin behar genuen zen material erabili zuten argazki hauek egiteko. Glizina erabilita, egintzon Eustaquiok bere bidaia Carl Zeiss kamera zahar batekin. Gaur egun kamarak, oraindik ere kamera horiek funtzionatzen dute. Izkutuan sartutako kamera bada, zeren baimenik etzegoen garai hartan argazkiak ateratzeko. Orduan, zein da erakusketa honen balioa? Ez da bakarrik Eustaquiok hemen urretxuko batek orain dela 100 urte aterazikoen argazkia baizik eta estatu mailan ez da, beste argazki sortarik, soldadu batek bere lankide edo beste soldadu batzuen eguneroko bizitza kontatzen duenik. Orduan, argazki hauek berez altxorba dira, zeren gaur egun arte iritsi zaizkigun gauza asko, informazio asko, militarren propaganda gaur eguneraino luzatzen dena,
bueno, esaten ziguten, ez zutela, bertan errifeko emakumeek ez zutela, etzela egia basuraren artean, edo zagora artean janaria bilatzen zutenik, eta bertan Eustakiok bere con su mirada inocente, argazki batzuk atera zituen jakin gabe, gero propagandak hori ezeztatu egingo zola. Orduan, bere balio gehitua dauke ez bakarrik Urretxukoa zalako, baizik eta, informazioa egin digulako, helarazi digulako gaur egun arte. Bukatzeko, ez nahi gehiago luzatuko, zen musiko batzu dauzkagu hor, eskerrak eman nahi dizkiet, hau lantalde bat izan da, hemen nire izen agertzen da, baina lantalde bat Juantxo Egain hemen izan dugu baita ere, baina Urretxuko goatzen dut oraindik 2017an agertu nintzenean negatibo batzukin, eta santan jon, eta honekin zein godet. Oain dela 1 urteko argazkik die, eta bueltak hau ginen, Koldo Argandoinara hemen ez dago, baina hor gauza pertsonala bezala hartu zon, artxibotan egon ginen, orain dela 100 urte iriki gabeko karpetak iriki genituen, eta bertan ikusi genituen, eta gustatuko litzake aipatzea, orain dela 100 urte, baino gehiago anualera joan ziren urretxuarrak 7 desagertu dare. Orduan, nire ustez, memoria historikoa esan dezakegu gaur egun esaten digutela gerrate zibilan bukatzen dela, eta nire ustez, honek, erakusketa honek, iriki barko lizkiguke begiak jakiteko memoria historikoa ez dela inun hasten, ez da inun bukatzen ere. Hasiera bat izango do, baina guk ezagutzen ez duguna. Orduan, Rifeko argazki hauek memoria historikoa ere badira, eta gogoratu ezagun 7 urretxuar oraindik ere desagertuta darela anualen. Eta, besterik gabe, musikarekin utziko dizuet. Hore bada hemen Antxon Balberde, bertsolariak eta Nadorretik etorritako herritar emakume batek egingo dizkigu, abestuko dizkigu bertako abestiak, espainolen aurka, beraiek ere, beraien abestiak egiten zituztelako. Mila esker. Ondo esaten denak. Lehen oso ondo esan du Andonik, kasualidaderik ez dela izaten, eta nire hortan nago, ez da? Nik aspaldian ez dut ikusi inor hanka hausita makuluekin ibiltzen, ez dut aspaldi ikusi, baina gogoan daukat, nik hanka hausinula behin, eta makulukin ibili nintzen garai hartan, kalian denak makuluekin ikusten itula, ez da? Eta askotan, norberak ze bizidun, kasualidadez edo ez kasualidadez, badirudi bildu iten zaizkigula gertakarik edo kasualidadiak, ez da? Zertara dator hau, anaiak eta bilak, gero ioko da bera, anaiak eta bilak egiten dugu berso emanaldi bat, berso jarriekin, eta aurten prestatuta geneukan berso emanaldi hortan, nahi genion leku berezi bat egin gerrari. Gaur egunean oso presente daukau Ukrainiako gerra, eta nahi genitun berso batzuk bilatu gerraren bati aipamena egiten ziotenak, ez da? Eta, aranun, zein diren kasualidadeak, ez da? Gure lankide batek esan zian, oso berso zail politia badago Afrikako gerrari buruzkoa. Hasi nintzen behiratzen, eta Paulo Jantziren igantziko bersolari baten berso zail bat aurkitu gendun. Anaiai esan nion, beida ze berso zail politia, oso ikuspegi interesgarria dauka. Garai hartan Afrikako gerrari buruz asko idatzi zen, baina berezik interesgarria dauka Paulo Jantzin sail honek, konturatuko zeaten bezala. Eta hori kantatzen dugu, gure emanaldian. Eta, kasualidadeak izango da. Joxean Goikotxeak deitu zidan orain dela hilabete pare bat. Gero ikusiko dugu berak joko bai du musiko gixera. Eta esan zian, Aizak, urretxun argazki erakusketa bat egiteko aditek,
itxura danez Rifeko gerrako argazkiak azaldu dituk, bertako argazkilari batek ateriak garai hartan, igezek ezagutuko gerraari buruzko berso sailik, ez da? Joño, kasualidadea, baina bat oraintxe kantatzen dugu gure emanaldian, ez da? Bueno, hola hasi zen gaurko emanaldi honen zati hau. Pentsatu genduen politia izan zitekela erakusketa honi hasiera emateko berso sail hori kantatzea. Baina zer diran kasualidadeak, gu lanean aritzen gea, beste hizkuntza, munduko beste hizkuntza gutxitu batzu dituen jendearekin. Eta Euskal Herrian bagenun persona bat, Amazija, bere berra, bere tesi doktorala egiten ari zana hemen, eta gurekin lanean ari dana. Eta behin konversazio batean atera zen gaia, eta esan nion, ez zute zuek gai berso edo gerraren inguruko kontakizunik edo eukiko. Eta esan zian, nola ez daukagula. Guretzat gerra hori da, gure gerrari garrantzitsuena. Guk irabazi genuen batalla edo gerra importanteena. Gure etxeetan hori kantatzen da, etxez, etxe guztietan ezagutzen da gerra hori eta berso horiek. Ez dago etxerik berso horiek kantatzen ez dituenik. Eta orduan, Joxani komentatu nion, Joxan, akaso interesgarria izan liteke ez bakarrik gure ikuspegila eramatia urretxura, baizik eta Amazijen ikuspegila ekartzea ere interesgarria izan leke. Orduan, Asia zaizaui, hemen daukagu, eta berak kantatuko du bigarren saila. Beraien bersioa, eta berak hobeto azalduko du zer dan beraientzako kanta hau. Eta hirugarren saila, pentsatu gendun, olako gertaeren aurrian bersolariek beti eukidute joera, konturatuko zeaten bezala, bai hemen bezala han ere, bersoak jartzeko, ez da? Eta pentsatu gendun, akaso interesgarria izan zitekela gaur eguneko gure bersio bat egitea, eta hortarako Anaiari eskatu genion, Unai Agirreri, bersoak egiteko gai honen inguruan. Hori izango da hirugarren saila. Orduan, eman ingo diogu hasiera gaurko emanaldiari, hortarako hemen daukagu gonbidatu berezi bat, oso berezia, ez da kasualidadea hau ere, Antxon Balberdek, hemen bera, Antxon Balberde. Dakizuen bezala, Antxon Balberdek eta Xabier Letek egin zuten berso jarrien, berso zarren antologia oso dotore bat. Gu berso munduan ibili gehan ontzako Biblia bat izan zana, diskoak eta guzti, Euskalo zenba buelta eman zituen diskoarek, ezta? Eta zer da kasualidadea, beraiek egin zuten berso aukerak eta hartan, justu guk aukeratu dugun berso sail hori bera aukeratu zuten beraiek ere. Paulok eta bere semeak Pepito kontatzen du, nola jarri zituen berso hauek bere aitak, eta nola galazi zioten berso horiek kantatzea. Berso horiek inprimitu zituen behin, ale guztiak saldu ziran, inprimitu zituen bigarren aldiz, ale guztiak saldu ziran, eta galazi ziotenean kantatzea,
inprimitu zituen 3. aldiz, eta kotxetik botatzen haitu mentzian berso horiek. Beste ikan gabe, nik usteet lujo bat izango dela Antton berai pauso ematia eta berari hitza ematia. Eñautek izan du hitza pasatzen ditela, ni hizketarako ez naiz bat ere trebea, beti Xabierletekin eta ebilia enaz, eta arre egiten zituen presentazio gozeiak. Gaur hemen Eñaut ikusi detenean esan ziot, ike ingo dek ez da, eta baietz. Osea, aurrera, a ber, Paulo Jantziren berso bigainak. Bersoak jartzen naiz hasi, kopiatu azta guzi, nahi ditu benak ikasi. Afrikaldera oraingo aldian, gazteri handiak doazi, diote adiderazi, ez dala joan bihar igesi, amak negarrez daudezi. Bete besuak galoiez, zilarta urre kolorez, agindu modu gogorrez. Hartu ta eramen gure semiak, azitakoak dolorez, ez dut eskatzen favorez, batek nahi badu eta ez, lur bustitzera odolez. Eman armata trajia, Afrikara barajia, motikoak korajia. Kristandadean izenarekin, gizon hiltzera biajia, moru edo salvajia, uradaien parajia, jauntzerukuak lajia. Izardun oiek poztuta, beti aurrera kenduta, orai geldi dira oztuta. Hamek aurtian irabaziak, egun gutxitan galduta, denak badute diskulpa, baina ez dago aztuta, jefe zenbaiten konduta. Arruit zeluanta nadorrak, angodol galtze gogorrak, gorriturik daude lurrak. Hango kontuak aditu eta bat hartutzen du beldurrak, ez dira noski gezurrak, egazkiak ta txakurrak, txupatzen hilan ezurrak.
ondoria, gure gazteri floria, desastre hortan eroria. Triste hoientzat eskatzen dizut, zerota lurren jabia, beste munduan gloria, zorion pare gabia, Afrikan baina hobia. No existe rifeño que no se sepa este poema. O sea, es de padre a hijo y se canta la victoria de la guerra de Rif. Y bueno, voy a intentar cantarlo y vaya. يسوس نيخسان وازيك يغرب هزي صغار زمان وزي صغار زمان أمني غرزق رومي ميديو ذفتم زمان ميديو ذفتم زمان ذم زمان ما تهوناش غيرش ذب النعمان غيرش ذب النعمان تبريقين يبيسن سفيران يبيسن سفيران يغريش كل قرقاش يا عمارم بويوزان عمارم بويوزان ما غرش تبريقين سفيران يبرز سفيران يا والله ما يغرق هباب شميادان هباب شميادان ويظهر بران ويسوس يغسان يسوس يغسان وازيك زي صغار زمان وزي صغار زمان أمني غارزو قرومي ميديو ذفتم زمان ميديو ذفتم زمان يغريشكو قرقاش ما ضعمارم بويوزان عمارم بويوزان يسوس يغسان وازيك يغرب هزي صغار زمان وزي صغار زمان أمني غازق رومي ميديو ذفتم زمان ميديو ذفتم
eta esan ziatenean, bertson batzuk edo jarriko alditugu horren gainean esan hon eta nondik abitu. Bat, ezin dut gehiagi luzatu, ez dut histori guztia esplikatuko, bi ze ikuspuntutatik, irakurtzen atu nintzen eta egia esan, jantzin bersoak beak ja begik irikizizkigun pixka bat, ze izan ziteken gerra hua, baina gero irakurrita eta gaur egungo bersillo ikusita guk entzun gendunetik oso desberdina izan zen gerra hura, ezta? Bat, gerra koloniala izan zen era bat, eta bi, pobren arteko gerra bat ere izan zen, aberatsak babesteko, baina pobren arteko gerra bat. Dirurik etzuenak derri horren joan behar izaten zuen, nunda desertatze zuen, eta dirua zuenak ordaintzeko aukera zuen. Orduan esan nuen, han eta hemen antzera izango zen, bi ikuspuntuak saiatuko gera bertso sail berdinen jartzen, eta labur egin bertzalako, hause atera da, egunen baten igual bersio luze egingo dugu, eta hemen argazkiek eta ere inspiratzen dute bat, eta baliteke honen luzapenare izatea, baina gaur egungo ikuspuntutik, baina garai bateko personaien larruan jarrita, hauek dira Rifeko gerrari jarritako bertsoak. Urretxuko semea Josearan alde Afrikaranak arte gehiago ez galde Aiaratik bagatoz lauko zazpitalde Zortzina urte degu alde Baiaratik bagatoz lauko zazpitalde Auskalo zeren kontra eta zeren alde Espainolek nahi duten Rif erditik urra Alak emango dile kontrako adurra Kopuruz eman asmo digute egurra Abdelkrinek egiten dizue agurra Kopuruz eman asmo digute egurra Ez dute ezagutzen amazigen lurra Baserrian aziak babataz ezinez Ausartak gera baino moroak bezinez Urrutiko lurretik kezkaz gatozinez Naiz arroplantak egin beste imuzinez Urrutiko
Melillatik irten da mendigainak jira, gau ez egiten dugu egunez begira. Anuala heltzea jarri dute mira, urez ta janez larri daude tira-tira. Anuala heltzea jarri dute mira, arratoiak zulora eroriko dira. Erasotu gaituzte irira sartzean, trampa zornitutako euren baratzean, iesikoaz pizti izuen antzean, hau dut arma bakarra fusila galtzean, iesikoaz pizti izuen antzean, lagun saldo bat utziz zerraldo atzean. Bidali eta festa lertu da kasi, baina hobeda gehitxo ospatzen ez hasi. Porrota hau ezin dute errez iragazi, zer diren Salamankan nuen nik ikasi. Porrota hau ezin dute errez iragazi, oraindik ez dugu gerra irabazi. Melilla jo genduen zerua bailitzan, herriko mendietan ohitua bainintzan, etxera bueltatu naiz eroi baten gisan, bizirik dauden 10 lagunen peskizan, etxera bueltatu naiz eroi baten gisan, lagun denek ez dute zorte bera izan. Azkar pasatu gera baretik latzera, txakurra morra
atzera. Frantsesak lagun hartuz badatoz atzera. Pimienta gasarekin pakea jartzera. Frantsesak lagun hartuz badatoz atzera. Gureak ziren lurrak eurentzat hartzera. Frantsesak lagun hartuz badatoz atzera.